Hamabost bat urte, ekialdeko Europan estatu berriak sortu ziren, Estonia, Eslovenia, Txekiar Errepublika, Eslovakia, Kroazia, Georgia, Lituania, Letonia. Estatu berri horiek asko eta asko garapen interesgarri bat izan dute. Eta demostratu egiten dute, 21. mendean sortzen diren erronkei aurre egiteko oso importantea dela, dudarik gabe, estatu txikien garapena, estatu txikiek eskaintzen dutelako izugarrizko gaitasuna zenbait erronkei aurre egiteko. Zeintzuk dira erronka horiek, argi dago, momentu honetan aldaketa klimatikotik datorkigun kezkari lotuta, energien inguruko eztabaida, baina baita ere giza eskubideen inguruko eztabaida, eta gizarte askeago eta aurrerakoiago garatzearen eztabaida, ez? Eta horretarako egia da nukleo politiko txiki horiek, estatu txiki horiek, benetan izugarrizko transformazioa bideratu dezaketela edo bultzatu dezaketela. Orain, 15 urte geroago, Europako mendebaldean estatu berriak sortzearen bidean gaude, ez? Argi dago, hurrengo astean Kosovak independentzia aldarrikatuko duela, badago ere oso argi 2009-erako Eskoziak planteatu egingo dituela zenbait irizpide referendum bat planteatzeko, Flandria eta Valoniaren arteko eztabaida sakona eta irekia dago, eta zer esanik ez Euskal Herria edo Nafarro osoa, ez? Gure estatua berreskuratzeko 2012-erako ahalegin handiak egingo ditugu, 50. urte horretan gure estatua berreskuratzeko, ez? Argi dago, ez dagoela beste biderik, ez? Globalizazio prozesuak uniformizatzailea da, izugarrizko kalteak ekartzen dizkie gurea bezalako herri txikiei. Ez bai dugulako gaitasunik benetan, holako uholde izugarri horri aurre egiteko gure kultura eta gure hizkuntza eta gure baldintzak oso txikiak eta mugatuak direlako. Beraz, subirutasunak edo estatuak ez du eskainiko varita magikorik, baina behintzat bai eskaintzen ditu tresnak edo elementuak estatuaren bitartez gure kultura eta hizkuntza eta gure izakera propioa babesteko eta garatzeko. Horregatik, adi egon behar dugu eta hausnartu behar dugu benetan zein garrantzitsua den momentu honetan dinamika politiko eraginkorrak garatzea, eta horregatik gaur egungo inpas politiko honetan funtsezkoa da erdiko bide handi eta heterodoxo bat zabaltzea, non independentista guztiok, arlo guztietatik ikusita, defendatu ditzagun oinarrizko elementu bat eta da Euskaldunak gara, baskoak gara, baske bizi nahi dugu eta aske bizi nahi dugu. Eta horretarako estatua ereki behar dugu eta gure estatua behar dugulako, ezinbestekoa dugulako sobrebibiltzeko herri bezala, nahi dugulako, herri honetan gehiengo nagusiak estatuaren bidea nahi du, eta azkenik zor zegulako, azken finean gu estatu bat izan ginelako, Nafarroaren estatua, eta berreskurapen hori, Eskoziarrak, Flandiarrak edo beste asko bezala, eskubidetan dugu. Beraz, ez dago aitzakirik, eta momentu honetatik aurrera uste dut, argi eta garbi horren aurrean lan egin behar dugula.